dira kuaderno eta boligrafoen txuri beltzeko garaiak. iPad bat irabazi nahi? Parte hartu ikasi lehiaketan. Bat, osatu gehienez hiru laguneko taldeak eta ikasgelan lantzen duzuen edozen gairi buruzko bideo bat grabatu. Argazkiak, grafikoak edota audioak sor ditzakezue. Bi, bukatzerakoan igo irakaslearen bidez Azkue Fundazioaren multimedia gunera. Hiru, bebikoitzak ikasi.azkuefundazioa.org. Hiru, eskatu lagunei zure aldeko botoa emateko eta zorteon! Hauek dira sariak. Eduki honenari taldekide bakoitzarentzat iPad bat, eduki bozkatuenari argazki kamera bat bakoitzarentzat, eta eduki gehien igo duen ikastetxearentzat bideo grabazio ekipo bat. Klikasi, klik eginez ikasi. Informazio guztia irubebikoitza klikasi.azkuefundazioa.org webunean.